Eta hauteskundeak, eta SB sortzen danean, eta hauteskundeak parte hartu, parte zartu, norekin, ez dakiz zer badakin nor, nire azten ez pixka bat barri ere, eta alakon baten, erabakin eban SB, SB buskatzia. Hori ja, burketa bat suposatzen ziren. Eta niri etzat oso gogorra izan zen, nire orduko lagunei hori etzatia. Zer nik, besteko zatzuetan arginenak. Boskatzea erabaki dut, eta hor sartuko naz. Ez da, nire ez da inoiz izan boskatu eta banoiatxea. Boskatu hori da nire aukera, beraz hor lan egin dut. Eta beraz hori launei izan behar dutzen. Esan behar da, garai hartan, taldeen arteko ikusezina eta itzela, ez? Eta MK eta ESB-ren artekua, ez da hit, haundixela. ESB beste gauza batzuen artean oso gogorra edo izan da beste guztiokin. Bai, espainolista deitzen ziren nahiakin, garai hartan. Bai, beste esker borroka armatuaz, PNV-arekin, orduan, lagun askorik ez zuten nahi.